Guraso batek bere seme-alabak Larramendi ikastolara bidaltzen duenean, bere kezka importantea zera da. Eta nire seme-alabak nola prestatuko ditut etorkizunerako. Irakaskuntza tradizionalak, akademikoak, hau da, ezagutzaren transmisioa, piruletan eta zientzietan dauden bezala eraikita dauden ezagutza horiek transmititzea ez da nahiko. Gero eta gehiago hitz egiten da, oinarrizko kompetentziak behar dituela pertsona batek bizitzako ibilbide hori ahalik eta garantia honenekin egin ahal izateko. Zein dira oinarrizko kompetentzia horiek? Ikasten eta pentsatzen ikastea, elkarrekin bizitzen jakitea, ondo komunikatzen jakitea, norbera izatea eta egiten jakitea. Larramendi ikastolak hezkuntza eredu propioa eta garatua dauka. Eta Larramendi ikastolaren hezkuntza ereduaren ardatza, bihotza, hizkuntza proiektua da. Hizkuntza proiektua euskeratik abiatuta, euskeratik eleaniztasunera. Hezkuntzaren funtzio nagusitariko bat pertsona osoaren garapena lortzea da. Eta badakigu bizitzako lehenengo urteek horretan daukaten garrantzia handia dela. Beraz, guraso eta gure aldetik daukagun lana handiek dire. Haurraren garapena behatzeko eskala batzuk sortuko ditugu. Eskala hauek 2, 3, 4 eta 5 urteko adinetarako pentsatuta daude. Haurraren garapen osoa txertatzeko, beste alde batetik haur bakoitzaren egoera diagnostikatzeko, eta gurasoekin elkartzen garenean seme-alaben garapen inguruan lankidetza bideak adosteko, eta azkenik gelako dinamika orokorra eta haur bakoitzaren ikaskuntza prozesu pertsonalizatu bat egin ahal izateko. Ikasleen elkarbizitza ere bereziki zaintzen dugu gure ikastolan, ikasleen ongizatea bermatzeko. Kiba jazarpenaren aurkako programa bada eta iaz martxan jarri genuen ikastolan. Aurten, maila guztietan inplantatu dugu lehen hezkuntzan, eta gainera ikasleen jarraipena egiten dugu eta ikasle berriak egoera horretan egon ezkero, hauekin ere lantzen da konponbidea bilatzeko modua. Sentsibilizazio tailerrak egiten ari gara bai gurasoekin, bai ikasleekin. Batez ere, sare sozialen erabilera egokia bermatzeko. Batxilergoan emango dugu beste saltu bat, da erronka bidezko irakaskuntza. Erronka horiek ez dira disiplina bakar batekoak, baizik eta disiplina artekoak. Orduan edukiko ditugu hor, irakasle bat baino gehiago elkarrekin lanean, 3 egunetako erronkak bideratzen. Irakasleak zenolako rola eduki behar du gela barruan, eta ez bakardadean, baizik eta hezkuntza komunitate moduan, ez? Irakasleen arteko diseinuak eta gelaratzeak eta behaketak haien artean eta feedbacka klabea da hobekuntza egonkor bat bideratzeko. Importante izango da baita ere Larramendi ikastolan eskolaren eta familiaren arteko lankidetza eta aldegu neurrian baita ere gizartean badakigu ikuspegi desberdina daudela, baina gure inguruneko gizartean baita ere aurkitzea gure inguruan, kultura esparruan edo beste esparru batzuetan mungialdean aurkitzen ditugun kultur eragile guztiekin batera lankidetzan aritzea. Si, geu, gaz. Hazi geu gaz. Aupa Larramendi ikastola!